Ongi etorri ikastolara, hemen gabiltza gustura. Eraikin hontan zaintzen ditugu kultura eta ohitura. Santa Agueda bezpera den Euskal Herriko eguna. Olatuk dauka fama handia, Orio herri txikian. Umetxo asko joaten dira, sarri goxoki eskian. Santa Agueda bezpera den Euskal Herriko eguna. Denok pozikan joaten gara, goizetan ikastolara. Arratzaldian goazelako, berriro bueltan batera. Santa Agueda bezpera den Euskal Herriko eguna. Ikastola politean gaude, egarki denok batera. Ta kopla batzuk botatzeko asmoz, bagoaz kultur etxera.